Ekina ezin ez egina, ezaten dute, baina ekin beharra badago. Eta gainera nik uste gure eskuren egiteko modua hortxe oinarritzen dela, batzuekin eta besteekin nik uste gaur egun 13 urte eta gero gure eskuk ere sinesgarritasun bat euskal gizartean lortu duela, eta badugula gaitasun hori momentu konkretu batzuetan eta tokatzen denean batzuk eta bestek guregana biltzeko. Jarraituko dugu lan hortan pedagogia handia egin behar dela iruditzen zaigu, ez bakarrik herritarrokein, ez bakarrik norbere buruarekin, baita ere eragileekin eta alderdi politikoekin eta esan ari gara bakoitza bereari begiratzen diola, baina denona den horri begiratuko bagenio ere hori asko eskertuko genukela herritarrok, ezta? Eta horregatik herriturekin eta konferentziarekin eta inkluso estatus politikoaren eztabaida, adoste, prozesu guzti horretan, beti esaten ari garena, esan nahi dut. Guzti hori, herritarrok ere ezagutu egin behar dugula, herritarron parte hartzea bermatu egin behar dela, eta edozein eztabaidari ez diogula beldurrik izan behar, euskal herritarren esku utzi eta euskal herritarrek euren iritzia eman dezaten. Horrek egiten duela benetan demokrazian sakontzea, horrek egiten duela herri bat libre eta horrek egiten gaitula herritar libre.